eukio beti, eta katutxu betekarri hau etxera. Eta gozaten. Eta naste borraste hori, bueno, kontu eda, benetan, Txakurreta katu da ondoruteko zer egin behar da. Zer egin behar da? Jaten eman biei, azteko? Bueno, bai, eta bere espazioak eta gorde, bueno, pertsonal modu. Bai, hortan osatzeko gara. Baina, batez be, ez zigortu. Nor? Txakurra edo katue. Bale. Txakurra azteman katun kontra edo katue, ez. Ados, zer gareagotzen du? Ondo egin eskero, saritu. Ah, bale, kontrakoa, ez da? Bai. Bale. Formal egon da, saritu. Hori egingo dugu. Da galletatxu emon. Lehiakidekin hori egingo dugu. Bai, ze hemen txakurreta katu ez dau. Bia katuak, bia txakurrak. Bizi txakurrek. Ba, aukeran doeto. Katuek eurek, datazela gure. Zalo, Niko Galeire, Julen eta Aitor, Naroa Carmelen. Albaitari baten izan da. Bai, hori da mekanika. Bai. Utzi dizuegu galletatxo sorta bat, horazkian. Sari modura. Ez. Zegoen ardien, etxaretea sarratuko. Ez. Batek utxe egin da eta lapraste egin da bestiet. Ez, hau bikoteko lana da. Bueno, etxaretea sarretu momentuz. Kaso, 20tik gora 1000 euro jokoan jarrita. Hala ez. Ez da? Dinot. Bereiek ari dira, pentsatzen. Zazpigarren saioa, Niko eta Leire, oso ondo. Txalatxu bete momentzagu, zazpigarren saioa. 2.100 euro, zen final guztiak zeuekin. Jokatu ditugu. Niko, ze moduz? Ondo gusta, oso gusta. Ondo Leireia ingurun da, hasiko batzuk esaten, Ze ongi miluzen eta... Bai, gonbidatu, kaina bat. Benetan? Interesada erabat ekonomikoa orduan. Bai. Klasetik ospetsuenak ja zeue bihurtu zarete, hori ez da uzalantzarik. Bai? Bai, igual bai. Seguru? Aparteko kompetentziarik. Eta esan dugu, Niko eta Leire planekin daudela, ikasturte honetarako beste Erasmusak eta egiteko. Eta miluzetik pasatu eta dirutxue pilatu alba da, askoz beto ez da, Niko? Bai, askoz. Asmoa, ze gogorarazi, Niko, zu joateko azinen... Ginebra. Ginebrara, Leire? Pragara. Beste hizkuntzaren bat ikasteko ere bai? Hombre, txekiera pixka eta Bai, ez da? Bai. Nik beti sustatu izan dut hori, Jose derra. Lekuren batera joateko bazara pixka bat. Bai. Nik portugesa horri eskerrite egiten dut, B2 mailan. C bat ez bada. Ez bada. Bai, igotzen ari da, urterik urte. Zer hor zinen? Nik egin dituen 4 hilabete. Baina ikasi asko, Ondo? Bai. Makailu zan? Mordo bat. Ondo? Bai, 4 hilabetean zuek ere B2 titulo batera dezakezu, Niko eta Leire gaurze intentziorekin? Ba, berriro finalea uteko aukera dako. Finala daunena, Leire? Programa danatik? Bai, igual bai. Bilua batik. Nahi duzu horrela gairen bat zehazki finalerako aukeratu? Bazpar ez dugu esango zer. Ondo. Niko Leire, ongietorri, hau pasuek. Eskerrik asko. Julen eta Aitor, Gabon. Berdin. Gurean bigarren ez. Leku hartuta, ez da? Jasmoen bai. Eroso? Ondo. Zuek etxean, katuri txakurrik? Ni txakurra. Bai, nola du izena? Mendi. Mendi? Arte txakurra edo? Iza txakurra? Bueno, border collie. Border collie. Mendi txakurra nepo bitxez baten umetan. Mendi zabalgea eta mendi. Ondo. Eta harremana, ona da? Ana jakin baino beto. Nola du izena, anai, Elur! Dena dela. Leku hartuta, ipatu dugu, zuek final gozez. Bai, bueno, probatu berko da. Sikiera probatu. Bai. Probatu utxagati bada ere. Bueno, asmoak ere, Erasmusik ez. Ez dakit zuek egin zen duten, zuen garaian? Justo neri tokatzen zitzaiten Mexikora jutea bino COVID. Ara. Bueno, baina etxealdia ere oso ondo egon zen, eta... Beste parranda batzuk, bueno, bestelakoak. Asmoa duzu, zagoa irabazita, esan? Uzbekistanea bidai bat. Egin nahi duzu Erasmusa orain 26-27 urterekin, hori ondo dago? Bai. Ia lortzen dugun. Uzbekistanan egongo da gero ere, baina Miluzerekin txartela lortuta hobeto. Zorte ondikote animo. Naroa eta Carmele, ongietorri ze moduz? Eskerrik asko. Ondo bazteko gogoz egongo zarete, Bai. Nork ekarri du nor Miluzera edo bion arteko gauze bat izan da? Nik esan ian, komentaldian, probatuko da berrapzen muzta. Komentatu edo agindu zuzenean. Hau errez animatzea, Miluzera etorriko zarela nirekin. Lagunak zareten, Arbasun ondi izatoz? Userbilik. Carmele, zu? Zubitatik. Ondo, ikasten, zabiltzate? Naroa zer ikasten? Magis. Zer moduz, doa? Ondo. Bai. Carmele zer ikasten? Magisteritza baitare. Oso ondo. Du, bat magista, beste magisteritza. Nabardura, garratitxo dira gutoiek, Ze espezialitatetan edo? Niko hain musika ingot. Ondo? Ondo? Nik aurrezkuntza orokorra. Naroa, frontoietan ibiltza zara? Batzutan jutea, bai. Raketan? Bai. Ondo? Fronten isa? Bai, osea, frontoien.
Bai, noski. Hoi da. Fronteriza, oroar. Bai, ondo. Ondo pasako dugu hauekin, Eta, ibili zinen kanpuen ikasten? Perun, bai. Ondo kanpoan. Oso ondo. Zema demora dintzen honan? Bosti bete. Jo, ze ona. Zeue bai, Carmele, non Bai, zinen? ni Uruguaien. Babitu, non diratu zen? Bai. Nik baliatuko nuke hori adibidez gazeleraz pixkat ikasteko. Beste azento batzuk edo. Eta bebi ateratzeko, hori da. Erretegiren baten lanien, Carmele. Bai, Non? Bugatti erretegian. Orduen, bertara zuen, ondo esaten da? Han oiaskoak eta ez da? Hoi da. Ba, oso ondo esaten dira, oso ondo esaten da. Ba, bertara urbildu eta Carmele Nahiz bertan genial, topatuko dugu. Ia sorti dauen, neskak. Eta asko. ja bide luze egiten dugun. Hau A ber, pasua, kokietorri. eskerrik asko. Erne, miluzeko erretegian, etxekarta ikusten ari naiz. Gaur, zakuan, jokoan, 26.400 eta 50 euro. Bueno, eta platoan, nondik ez datorri publikoa gaur? Tolosaldeatik, Debatik, Ondarrutik, Seguratik, hau bazuek! Hau pasuek! DBH-ren bateko ikastea gehiago. Jende jatorra, oro. Razte borrazte bikaina egin dugu. Ondo. Naro eta Carmele, tartean zuen lagunak eta? Zorri dira? Ez baina. Ez daia? Ez ezagun, jende ezaguna. Bai, Ipegin nahi duzu orain, edo igual hasi egingo gara hobeto. Bai, hobeto. Vale, ados. Zuek aukeratu, zertan? Potokumeak, trigoaren berbak, Gu ikusi. potokumeak, bai. Bertxotan zuek, Ondo. Niko eta Leire, zertan jarriko ditugu? Ikusi makusi. Kusimakusin, Batrigoren berba, Batrigoren. Julen eta Itorrentzat. Hoi da. ados. Emozio fuerteak eta, maite ditugu. Batzutan. Trakzio parkeak, esaterako. Nik bai. Senditzen du, Niko. Hauzi tokatu da, ikusi. Noria, zaldiko maldikoa, jatetxea, autotxokeak, errusiar mendia, urparkea, zirkua eta belduraren etxea. Denbora, Niko, autotxokeak, 3. errusiar mendia Leire, 6. jatetxea, 2. belduraren etxea, 8. hori bai, urparkea, 6. noria, 2. zirkua, 2. zaldiko maldikoa, 2. no, autotxokeak, 4. errusiar mendia, 6. jatetxea, 1. beldurraren etxea, 8. urparkea, 6. noria, 2. zirkua, 3. zaldiko maldikoa, 2. autotxokeak, 4. errusiar mendia, 5. jatetxea, 7. erantzun okerra izan azken hori. Punturik ez. Naztuta ibili gara danok, eh? Bai, batera eta bestera. Bai, danok begire. Bueno, Emozio punturik asko, ez. errusiar mendi bat izan da. Uf. Julen Aitador Batrigoren berbak. Ia emozio barik osatzen dugun taula, badator taula, apaingarri eta osagarriak zeuen eskura. Denpora, bufanda, Idunekoa. bufanda, Zirtzilua. bufanda, Txintxosta. bufanda, Motoa. bufanda, Tapauka. erlojua, Eskuzorroa. bufanda, Tapauka. erlojua, Ordularia. betaurrekoa, Antiojoa. eskularrua, Eskuzorroa. mototxa, Txintxosta. bufanda, Tapauka. erlojua, Ordularia. betaurrekoa, Antiojoa. eskularrua, Eskuzorroa. mototxa, Motoa. trentza, Txintxosta. belarritakoa, Idunekoa. bufanda, Tapauka. erlojua, Ordularia. betaurrekoa, Antiojoa. eskularrua, Eskuzorroa. mototxa, Motoa. trentza, Txintxosta. belarritakoa. Zirtzilua! Ondo, taula osoa gertu izan dugu, urrengoan seguru. 60 puntu. Ondo. Let's go. Naro eta Carmele. Az gaitezen bertxotan. Zu, Carmele, bideo batez, zubietako izan da, bazara pixka bat donostiarra ere. Bueno, ez dakit banitz esan, Bueno, badelako zubieta Bai, bat erdi. onena, eta zu zara zubietakoa. Bai, ea. Kristo, zuri Hortiko euskal da. taldea bosta jola, ezta?
Bueno, txiritatxok omenaldia egin nahi izan dio Euskal Kostaldeari, ez zureari, noski. Hemen txeizak eta baina. Ze zorte dugun Euskal Herrian. Gure Kostaldearekin. itxaso eta mendien Talka. ederrago ezin Berdin. zokoa itzurun Zurriola. laida eta laga. Gehiagorekin. Nio. Ederragoak egongo Ziren. jende. Gehiagorekin. Zu justu kontrako adierazten izan duela txerritatxo. Poto txue. Jende. Egingo dugu. Bueno, bost, jende gutxiagorekin askoz politxau dana, Bost, 50 puntu! hori berean, ulertu dut, Karmelek zion, jende gehiagorekin, Juan zui Donostia da, izu bietan lasai geratuko naiz eta. Dena dela, Niko, betarrokoak ondo jarri, bai ez da? Bai, ez ero itzeko Eirerekin ere. batera, osando imintzioak, Julen eta Aitor bestaldera, akzioa nahi dugu, eta puntuak batez ere. Hartu lekua, eta demora. Apa leire. Xafla, Etorrekoa. bola bat, Pilota. arratua, kuadro. Bueno, ondo. Edalontzia, izotza. Bai. Izotza Izotza, bloka. Izotza urtu. Bai. bikain. Oso ondo leire. Bai? Argi dago? Eguzkia, argia. Bombilla, Zerua. Odeiak. Eguzkizpia sartu. Bombilla. Ez. Oskarbi. Opa, Niko. Odeitzu. Horia. Zer da? Beroa. Ez. Eguzkia. Gainoa. R. Bai, Egin, Niko. Gaizki. Txarra. Eguraldi txarra. Bai, bueno. Hirugarrena. Dantza. Dantza. Hawaii. Igeri egin. Museo. Ura. Arraia. zein. Zer da? Aquaspinning. Ez, zer da? Ez. Arraia. Igeri egin. Ez arraia, zer da? Olagarroa. Bai, zertan? Olagarroa. Olagarra Tinta bota. bota. Nori? Kalamarra. Tinta bota olagarroa. Pertsona bat. Venga, hartu lekua. Aquaspinning gustatu zaigulako. Ondorio zontzat emango dugu. Tximista, pertsonari emon tximista bat, Tximista bat. Niko? Jai, geneuken, egia esan. Tximista bat zer den? Bai, baina tximista zeruti datoz, pertsonati pertsona ni ez ditut zautzen. Tximista, pertsona Tximistak rapatu. jo, pertsona. Ah, Tximista pertsonari pertsona da ez, Lau, berroina puntu, puntuak bai. Zuen markagailuetara. Orain urtu, Niko aritzen. bai, pentsatzen onzea zala, espresion batola eta ja... Bai, mi luzekoak ez da. Mi luzekoak eta euren tribolen berbak ez da. Hartu lekua. Naroa Karmele hartu leku mesedez. Eta, badatoz, denpora. Sukaldatu. Zartaia. Oiazkoa. Bai. Oiazkoa zukaldatu, petxua. R. Oiazkoa Bai. R sukaldatzen. Errintzea oiazkoa. Zu errintzea oiazkoa sukaldatzen. Sukaldaria oiazkoa Bai. sukaldatzen. Bai. R egitea. Olioa salta. Bai. Gidatzen, kotxia. Marcha atrás. Aitor, Marcha atrás. Txokia. Txokia. Sustua. Txok. zertan ari da? Aparkatzen. Eta? Aparkatzen. Aparkatzekoa jozu. Ondo. Aparkatzen. Bai. Jo, aparka. Txokatu. Bai. Txokatu. Galdera bat dakazu irakaslean. Irakaslea. Galdera bat. dakazu. Nor, Ikaslea galdera badaka, irakaslea. bai, oso ondo! Izena hartu, izena! Izena! Txalo, mesedez! Ez galdu. Zena. Hori da. Naroa, ez aztu sekula nortzaren. Ze intentzio bi aldetan. Ondo. Hirurogeina puntu. Noski, Zein gutxienez. da. Bai, gutxienez. Zein Gero da. gutxienez. Orain, Naroa Karmele galdera da, asmatuko duzu, ahoa itxita? Ezin aitzegin, Ikusiko dugu, Niko eta Leire ez taldean. Hirugarren erronda. Bi taldeak prest bai. Boten demora. Lemizikoa, Naroa, no? Argiak, fokoak. Argia. Iluntasune. Argia juna. Argia joan, oso ondo. Txoria. Txoria. Etxe baten. Etxetxo batean. Txorin etxetxoa. Zer da hori? Zer da hori? Txorik alde egin do.
Nondik? Etxetik, kaiolatik. Kaiolatik. Eta? Oso ona, Ehil egin da. Bueno, Lo dago. Konortea Nor da, nor? galdu eta medikua. Bihotzan transplantea. medikurik ez dago hor. Narriken beste hildako. Hildakoa Baina, eta Carmele, nor zara zu? Familia ama. Ez. Ez da izango? Nor zara? Bai? Hor. Apaiza. Ez da, baita? Beikatzen. Nor da? Zer dauka? Pikotxa. Ez, hori. Pikotxakin... Erio. Bai? Erio eta hildakoa jasotzen. Pertsona bizitatzen, bai, ondo. Kakuleko, Goa, Violeta ematen zuen. Ja, bueno, goazen nizalea zen Mailu bat hilakoa. ematen zuen. Ja, sega bat. Sega eta Bai. erio. Da bestetik leirek, zer da, bere ama da. Kaixo, erio nahi, zure ama! Lurra, Dana, hau pasunak 60 puntu. Eroglifiko batzuko da, eroglifikoak ateiokan, Niko Leire, zeuek biak asmatzeko prest, noski? Bai. A ber. Lehenengoa, adidanok, denpora, afaltzeko nahi dut. Bokata. Bokadilloa. Ia, boka baderantzunen zati. Boka kubo. Bokata. Segi? Bokatake. Segi? Bokatake. Nola dago? Makarra, ez da. Zer dauka? Bokata taketxupa. Bokata ketxuparekin. Bai! Cervantes gazteleraz hitz egiten du eroglifikoetan. Ahoari boka esaten dio, take kubo futbolari ikusten dugu txuparekin. Txupa batekin, orduen, boka, take txuparekin. Boka, take txuparekin. Oso ondo. Oso ona, Ondo. Ondo, Niko. Eroglien oso laguna izango zinateke igual, Bigarrena, denpora. Nire osaba bizi da. Jakartan. Bikain. Jak Esparrou piratorren izena, Jak Kartan ikusten dugu? Jakartan, oso ondo. Falta izaizu Niko betrakoak entzea. Hoxe da guztia gaur goz. Ema dizkizude puntuak, denera. Julen eta Aitor, prest? Eroglifikoetarako? Bai. Ondo. Lehenengoa, denpora. Beti izan zara oso, bai? Ze ala ematen duna. Zer da? Zer tresna? Oska ematen duna. Zer tresna? Hoi da lurra altxatzekoa. Bai. Vale. Atxurra, ez Beti aizkua. izan zara osoa, Piztua. atik azten da? Abila. Abila. Ah, Azkarra. Atzatua. Laia da. Laia. Laia, ramankul hori bazterretan da lurra altxatzeko erabiltzen zara laize. Alaia, Laia. behar genuen. Zun zela, mitiko. Bileiak ide triste hemen, Hala gozea, Julen Aitor, bigarren eroglifikoa denpora. Norri izan da lasterketan? Azkarrena. Bai. Ez. Motelen. Azkena. Bai, parkatu, bai. Karo, lechuga. Aitor mitzeuralde bai. Asa, ikusten dugu? Az-a. Eta erdian, ken zeinua azkena dana irakurrita. Oso ondo. 50 puntu lezora. Nara eta Carmele, eroglifikoek zer? Zeren guztokuek? A ber, saiakoa. Bai, saiatzeko prest. Lehenengoa, denpora. Ezagutzen alduzu nire. Arka. Arra dago. Artea, ez. Cuadro. Nor da? Miguel Ángel. Ez? Nor da? Zein da, ez dakit. Oi, kilkerra, ez? Nortzuk dira, arba derantzuren zati. Zulo zulo. Ez, Sagarreta guztia, dan eta eba. Dan eta eba? Eta sagarreta guzti, ar eba. Arra ebak daukalako. Ai. Ez, handi gatoz ba, Bueno, bai. Batzuk bai, Bigarrena denpora. Beti izan dut horren. Su celo. Sua celo. Zuez. Bestera batera. Bero. Ez. Gero zer? Errautxa. Ez. Egurra. Zer dori? Lurrun. Zelo. Bai, zeloa baderantzuna ez zati. Izan dut horren. Aurretik? Zeloa, errezeloa. Bai!
zeloa, erretzen dau. Erre, zeloa. Bale, ondo. Ni urduri, erretegian lan egin da. Asmatuko du, ba? Ondo, 50 puntu. Ondo. Erregale orain, niko leire. Tomo gainaren, maila, guazen. Hau lehenbiziko eskua. Izan ere, nostalgiko jarri naiz. Zenbat metrotako altuera du Ogoñoko talaiak? 176 metrokoa, 276, 376, 476koa. 176. 276. Zer erra, Ogoño. Moi. Bokala? A. Laga, azpi-azpizen. Aurrera, entzun? Hileta kantua. Oso animatua, Uf, bai. Enuen ezagutzen? Izena badakizue? Abestiarena? Samurai, Butterfly, Smile, Shanghai. Butterfly. Ondo? Oso ondo. Butterfly. Eta Begira. bokala? Bai? Bokala? Eta segi lanean. Ze urtetan inauguratu zuten Suezko kanala? 1879an, 1912an, 1928an edo 1967an. 1869. Oso ondo. Geroan itxasontzia ez aurrera ez atzera, hemen zen ez da? Ez? Bai. Atrapata? Bai. Bokala? Gela jasotzen hasi. Bokala? Gela jasotzen hasi. Eta ze, Niko? Eskateko prest? Segi ba! Eta entzun! Eire taldeak Gaztea saria irabazi zuen. Ze kategoriatan? Zuzeneko onena, elkarlan onena, artista berri onena, bideoklip onena. Artista berri honena. Ondo. Entzuzen? Ze bokal? I. Eta jazta. Nostalgiko jarri nahi. Eta askatu. Gela jasotzen hasi eta oroimenekin topo egin. Nori etzaio gertatu. Oso ondo! Ogoina zuentzat. Eta oroimena izan badira, nio, aspaldi ez dut garbitu gela, ez da? Komeni ganera garbitzen Bai. azpie. Bai. Julen Aitor, biharnesku astegunetik abiatuta, ia puntu batzuk biltzen ditugun, azterketa osteko filosofia da. Nola du izena Jules Verneren elaberrietan agertzen den urpekariak? Nemo, Nautilus, Enterprise, Atlantis. Atlantis. Errotea? Nautilus. Ondo. Bokala? Julen Aitor, entzun? Non jaio zen Yoko Ono, artista. Tokio, Osaka, Pekin, Hong Kong. Osaka. Errotea. Hong Kong. Errotea. Tokio. Ondo. Bai, abeslaria baino artista. Bai. Bai. Bokala? Margolaria eta da, Bai. Oso tipargia da, Ba, askatzeko aukera, baina Julen Aitor, zeuekin aurrera. Nor umetu digu adimentsuk? Saragandara, Pilaski Serrano, Olatz Salvador edo Sune? Sune. Oso ondo. Bokala? I. Askatu edo jarraituko dugu? Jarraitu. Entzun, musika. Nola deitzen da Eskabidean taldearen azken diskoa? Hau amaigabea izan da, hau errepika ezina izan da, hau astezina izan da, hau gaindi ezina izan da. Hau aztezina izan da. Errotea?
Hau gaindi ezina izan da. Errebotea. Hau errepika ezina izan da. Ondo. Eta haze aukera, bokala esan da. O, eta askatuko dugu. Esan? Lana egina dago, izan dadila izan beharrekoa. Zuzena da? Ondo! Ondo. Bigarrena, Atan Donostia da. Naroa eta Karmele, guazen, zuenaren bila. Azterketen emaitza osteko filosofia da, segi azterketekin. Zei baik sortzen du arbaiungo arroila. Zaraitzuk, errok, egak edo udarbek. Zaraitzu. Oso ondo. Bokala? Eta aurrera entzun. Sasien gainetik, le llaman Superman, asmatu zergatik. Sasien gainetik, Iñaki Kodari, berria zurekin. Norekin entzun dugu, kantuan, dupla taldea. Bozategi, Kaparrak, Joselu Anaiak, Pantxata Peio. Dupla featuring. Joselu Anaiak. Ondo. Eta ez dute lemiziko elkarlana. Bokala? Segi ba. Ze egunetan ospatzen da Gasteizko blusa eguna? Santio egunean, San Inazio egunean, San Joan egunean edo San Cristobal egunean. San Cristobal egunean. Bai? Santiago eguna. Ondo. Bai horixe. Ze bokal? I. Eta aurrera ez da. Bai. Naroa, Karmele, entzun ba? Baitxitzentzako. Ze eskutatu dugu katuaren testamentua abestitik. Txapela egiteko, abarkak egiteko, jakak egiteko, zahatoa egiteko. Buah, bakizun. Txapela, horre biratzeko. Txapela egiteko. Joder. Bai, abarkak egiteko. Abarkak egiteko larruen. Bai, askatuko dugu. Bai, Bueno, bokaltxo bat edo, ez duzu behar? O. Hirugarrena? Bizitza ikasketak baina askoz gehiago da. Esan zuen biologia ikasle finak. Oso ondo! Oso ondo! Zutik hiru? Hirugarren komadina! Tamarta joetara goaz, 350 puntu eta 3 komodinak niko tela itentzat. Julen Aitor, 360, 300 puntu, Naroak eta Karmelek. Zein da zuzena? Edo zer, gerta daiteke, baina adi-adi. Erantzunak emon, ez okertu. Lehenengo ronda, Niko Leire. Ozeano barean dauden uarte edo uartediak dira. Zeu kasiko zarete. Fiji, Madeira, Hawaii, Maldibak, Seychellak, Tonga, Pasko uartea, Tahiti, Tuvalu, Bora Bora, Samoa. Fiji. Julen Aitor. Samoa. Naroa Karmele. Maldibak. Indiako ozeanoan daude ba. Niko Leire. Pasko uartea. Rapa Nui ere deitua. Julen Aitor. Bora, bora. Niko Leire. Bai, Hawaii. Julen Aitor. Tahiti. Niko Leire. Tuvalu. Julen Aitor, bi ez dira. Erantzun zuzenak bat bai. Tonga. Eta asmatu. Eta berregar puntu lezora. Bigarren erronda, Julen Aitor zegoenetik abiatuta, arte mugimenduak dira. Fobismoa
Alauismoa, manierismoa, espresionismoa, impresionismoa, kubismoa, keynesianismoa, dadaismoa, neoklasizismoa, sandinismoa, errealismoa. Kubismoa. Geometrian oinarritua. Picasson, azken urtiek. Naroa, Karmele? Errealismoa. Nikoleire? Impresionismoa. Bi superfana, bitu. Julen Aitor? Espresionismoa. Naroa, Karmele? Fobismoa. Kolore garbiak. Nikoleire? Dadaismoa. Niri hau zaudite gama. Bai, eta gainera zen, gerra mundialetatik eta... Absurdotik eta- Bai, baditzeko tresna. Julen Aitor? Neoklasizismoa. Azken erantzun zuzena. Naroa, Karmele? Manierismoa. Oso ondo! Bikain! 150 puntu. Eta hirugarren erronda. Naroa, Karmele, taula periodikoko metalak dira, zeuek hasi erantzuten. Titanio, aluminioa, burdina, merkurioa, brontzea, altzairua, urrea, beruna, alpaka, zilarra, kobaltoa. Aluminioa. Urrea. Titanioa. Burdina. Beruna. Zilarra. Ikote? Kobaltoa. Eta azken erantzun zuzena. Urre asko daukagu hor, erabili eta. Komodine. Komodina! Merkurioari eskerren da 50 puntu. Kamartzagailuak honela ditugu bosteun! Nikok eta Leirek, 210, Julen eta Aitorrek, 250, Naroak eta Karmelek! Julen eta Aitor, pena dugu bihotzean, Bai. Ze miluzeko taula periodikoak bi elementu oso garrantzitsu balduko ditu. Bi saio besterik ez, baina... Bai. Pixka, konkistatu digute bihotza, Bai, oso Zer ator, ze fin, zue zer moduz? Ondo, esan Ondo, berko, ez? Gaizki, ez? Pena apur bat ere bai, ezta? Bai. Jarraituko zenukete, guk ere bai, zuekin jolasean, jarraituko dugu jolasean, hemendik kanpo, lezon eta bidaia egingo duzue, Uzbekistanea. iritsi, Espero. Oraintxe egingo dugu Julen plana. Aitor, eskerrik asko etortzi Mila arren. esker. Plazer bat. Zuei. Eskerrik asko. Eskerrik Lezoko lagunak agurtuta, aurrera, Niko eta Leire. Hiru komoi, baina... Larri. Ez bereziki eroso. Aukerarik ez erabiltzeko. Bueno, iritsi eta goan erabili duzu, bai. Bai. Orain badakizue sokaltirarako direla komoinak. Ez broma, halakorik ez dago. Bai. Ez, ikusten dut. Naroa, Karmele, ongi etorri. Eskerrik asko. Ongi etorri bigarren fasera diot, ez miluzera, eta ondo ez da? Bai. Ondo gusta. Zuek erortsi bilizarete, puntu arrantzan, puntu gutxi horrekin salkatuta, erantzuten lehenak zuek sokatiran. Ados? Vale. Hartu alekua, guazen sokatirara. Denbora, ze musika taldetan jotzen du Mick Jaggerrek? Rolling Stones. Yes! Zenbat herrialde daude, Afrikan, Ginea izenarekin. 4. 3 dira. Ze mendilerro ezagun dago, Kaspiar itsasoaren eta itsaso beltzaren artean. Kaukaso. Osondo. Zer erabiltzen da aloterapian tratamenduak egiteko? Menta. Gatza erabiltzen da. Zein koloretakoak dira Hollywoodeko ospearen pasealekuko izarrak? Urrezkok. Arroxak dira. Ze kiroletan aritzen da Magi Gezalaga. Arri jasotzen. Osondo. Ze kontinentetakoak dira gautxoak? Ego Amerika. Amerikakoak, bai, ondo. Ze adierazten du ingelesez curly hitzak? Kiskurra. Bitcoin. Ze izen du isa aplikazioko chatbotak. Rock. Grok du izena bai. Eta zenbat ego dituzte intsektu dipteroek? 2. Bi dituzte. Ze herrialdetan dago Auschwitzeko museoa? Polonia. Polonian dago.
Eta zein animaliaren gorputza du gizako esfinge handiak? Paso. Lehoia. Ze santuri esaten diote arabarrek santu pixontzia? Zeledon. San Prudentziori. Zenbat mende dira 2.000 urteko? Paso. Hogei. Gipuzkoako zein udalerritan egiten da kanterri kastagoa. Etxe berria egin du, Zeledonek, eta... Eta santu ere izendatu dut. Bai, ondo. Naroa Karmele, ze ondo. Bai. Nik uste helburua beteta, ezta? Bai, sobran. Biluzera torrita sailkatu, ze moduz, sokatiren eta? Bueno, tensioa do, Tentsioa dago, ezta? Urren mano beto. Urrengo biluzera torriko zari askoz lasaia, hau pazuet! Hau da, hau. Leire eta Niko. Misteriorik ez azken aldian. Sokatiran aurrera egiteko eta bat ere arazorik gabe, ezta? Oingoz bai, gusto bat. Bo, Oso ondo. zazpigarren saioa, zemagarren finala. Laugarrena. Bost. O bost. Bost ustez. Bosgarrengoan zakua? Alba da? Bosgarrengoan 26.400 Iopa! eta 50 euro. Iopa! Ospatzeko gero elkarterik eta txokorik ez da faltako, Gaur, publikoa Tolosaldea, Deba, Ondarru, eta segurati datorreta. Iantzon, lehiaketa bata. Lehiaketa bat. Euskal musika gintzen ezinbesteko sortzaile bat esan da? Ikuste dute... Ezinbestetako bat? Ez dela justuan Mikel Urdangarin ez aipatzea. Personalki diot, Laboa... Esate baterako. Javier Leze. Esate baterako. Noski. Oso ondo. Talde horretako beste kide bat. Benito Lertxundi. Noski, ezinbesteko. Nik neuk bereziki maite dudana. Lurro zaziri ondo. Aipatu da, noski. Bueno, bezinbesteko sortzailea, esango dugu. Gainera, zelan egin duen Benito Lertxundik, bestak beste, mendebalde, ekialde, hitzak, paisaiak, berreskuratu, historiak, kondairak, ikertzaile izan direlako. Bai. Ibilbide luzea tauletatik, bueno, baina jaitsita, Benito Lertxundi, baina bere musika beterako geratuko zaigu. Eta berarekin egingo dugu jolas. Leire Niko zarteon, Benito Lertxundiren bertsioren bat grabatu dute. Denbora. Ainhoa Arteta. Bai, ala? Seguro. Karidadeko benta. Guzingen. Bueno, Berde Prato. Igual bai. itxura que bai ez. Zenakatik. Sonakai. Ez dakit. Ba ez. Tempora. Ez. Aingura. Jarriko bai, aldatzatia. Esan ezi. Bai. Bai, joina. Ez dakit ideia. Iseo. Ez. Dupla. Ez. Ez dauke. Ez dut uste. Bueno, Izaki Gardenak. Igual bai. bai. Einaut, Elorrieta. Bai. Seguro bai ez. Egia esatu egingo dugu. A ver. Bostakatz. Bueno. Artista ezberdinak, Ja. gure tablan, Benito Lertxundiren kanturen baten, bertsioren bat grabatu dute. A ver, einaut eta dupla bakigu, seguro. Adoko jo beste hiruola. Bai, beste hiru bat. Hau, eta hau. Vale, osea, bai, Hau, vale. Mira. Labakatz? Hau. Ez dakit. Bi bazin da batez. Bueno, beste ikola. Jo beste ekizke. Ez dakit. Igual, aldatu dugunetako bat pasalen ozean lekura. Vale, eta beste zaze bai dala. Bai, Vale, eta sonakaie bai ez. igual, Ainhoa Arteta ez ez. Ez dakit. Bai. Bueno, Adibidez, ez dakit, Labakatz? nik uste harin harteta izango da. Vale. Eta beste Azken dakitan... segundoak. Sonakai moituko, izaki Vale. gardenak atzea. Vale. Hostia, Nahi hostia. Leiretan urrezko galdera. Zeintzuk dira Nafarrak, denbora. Dupla ez, dupla aragarrak. Einaute Lorrietare ez. Ez. Eta besteak ez ditut ezortzen. Nik ez. Ba, igual... esan ezin uste Nafarra gehala. Bai, esan ezin bai. Beste gidei bai. Eta, ez dakit, Izaki Gardenak, o Aingura, adibidez. Izaki gardenak. Vale. Jartzeatik bat. Smous, Ondo ez.
ideia gutxiki. Benitu lertxun dizale, Bai, baina bertsioak... kantu oso ezagunak, bertsioak behar ditugu da bertsioak grabatu dituzten artisten atzetik gabiltz. Aino Arteta, baiezko eremuan. Bai, ondo. Hain zuzen, 2010an kaleratu zuen Don't Give Up izeneko diskoan, Bizkaia Maite kantuaren bertsioa egin zuen. Bizkaia Utzi asko, Maite. horra gotz. Ezezko eremuan dupla, zuzena da. Bestelako batzuk egin dituzte, Tapia eta Leturiarenak, edo Oxo Lanaia egin batera, eta bar, lertxun direnik bat ere momentuz. Esan ezin, ezezko eremuan. Entzugun nukenik, kanturen bat, Janire Arantzabaren ahotsean, ahots polita, momentuz ez da iritsi. Baiezko eremuan Aingura, zuzena da. Eta hauek egin zuten itsasoari begiraren punk oi bertsioa. Iseo, baiezko eremuan, bai? Ze bertsio ederrak, Zuzenean ere entzun dut, Iseo baldor babesten. Zoragarria, oso ona. Bai, batez be, etxean sartu zituen. Bai. Hainbat moldaketa zoragarri. Oso ona. Tempora, ezezko eremuan, bai? Eta temporako piano jolea, Juantxo Zeberio, Benito Lertxun diren piano jolea ere izan da, baina bertsiorik ez dute egin. Karidadeko benta, Jon Maia zen abeslari, ezezko eremuan. Aingurak bertsionatutako itsasoari begiraren hitzak idatzi bai, Jonek idatzi bai hitzak. hori da, Bai. baina bertsiorik taldeark ez zion egin. Zonakai. Aldatu dugu, eremu batetik bestera ezezkoan geratu da, zuzena da. Bai, Loretxoa flamenkora eraman baitzuten, Izaki Gardenak ere baiezkoan behar genuen bihotz kantuaren bertsio Zoragarria. mundialarekin. Bai. Harrigarria dirudien arren Einaute Lorrietak bertsiorik ez du egin, eta Berde Pratok bestelako batzuk, Ertzainakenak, Lourdes Iriandorenak, Kortaturenak bertsionatu ditu, baina Lertxundirenak ez. 350 euro leiretaniko, oso ondo. Bai, oso gustoa. Eta urrezko galdera, oraindik zain, urrezko galderaren bi erantzun zuzenak, eman da 1000 euro irabazteko aukera daukagulako. Nafarrak dira bi, galdetu dugu. Aukeren artean, Izaki Gardenak. Zuzena da? Hori ez! Hori ez! Lastima bikote! Baina gainontzean lanak primeran egin da! 2.450 euro zuena dituzue! Segi hortan! Miluza bihar bai! Hori bai!